Zer sentitzen da norbaiti espetxetik ihes egiten laguntzea? Ah, ba, bueno, ba, zoriona. Zer sentitzen da, zoriona, imaginatu. Uste hori edo nork imaginatu dezakela, pelikula bat ikusten dugunean, eta ihes egiten dula, ba, esatzen du, wow, ez? Eta liburua momentu batean uste jartzen dut, ez? Saldi batzuk hartzen ditut, ez? Norbaitek ihes egiten dunean, denok ateratzen gela, norbaitek, uste, hor saiatzen daizela, azpi, labur biltzen zer dan ihesaldi, saio ihesaldi lortu baten inguruan egon daitezken sentimendu desberdinak, barruan daudena, kanpoan daudena, parte hartzen duten entzat, hori da, osea, ihes egin duen bati galdetu hartzen dut. Zer sentitu zenuen ihes egin zenuenean? Nik uste, ez dakit hor, beste nuen, da, berriro jaiotzea bezala, nire ustez. Osea, da, jaiotzea eta orduan laguntzea da, pues emagina izatea bezala nire ustez, osea oso ekintza femininoa nire ikuspegitik. Eta zer sentitzen da 35-40 urte ondoren emagin lanak egin zenituen pertsona horrekin elkartzen zarenean? Ba, bueno, arraroa da, ze azken finean, bueno, pitirekin topo inun ba, usurbilen, bat batean, ba, hemen dago, piti, kasualidade, zion besarka da, eta, bueno, berarekin neuki dut egon naiz, claro, hainbeste urte pasata gero, ez? Eta Josebarekin, ba, hori, oso baldintza, oza, arraroa nola baita esateko. Ze, claro, topo iten duzu, claro, fotoz ikusi dugu gutxi asko nola aldatu garen. Eta, ero, bueno, nahi. Ulertu izut ez dakazula gogorik, ez dezula kontatu nahi izan xehetasunekin edo izaldian nola izan zen, edo... Eta aldarrikatu zuen ekintza bada. Ni nire izena ezaguna da, ezinbestekoa zelako ezagutzera matea, baino... eta gero beste batena atxilotu zutelako, eta... baino... ekintza kolektiboa da, ekintzak ez dute izenik, ez batak ez besteak. Eta nik ez badu nahi ekintza honi buruz hitz egin horregatik da.